Txaldeon, guzieri, eta eskerrik asko esaten nuen, ikusten dut Gasteizen ere elikadura nekazaritza lujak baduela bere lekua edo bere garrantzia. Beraz, hasiko naiz pixka bat esplikatzen nekazaritza zer den nekazaritzaren zer den nekazaritzaren papela edo erronkak zein diren, gure esperientzia pixka bat iparaldetik, eta ere irekiz pixka bat perspektiba batzu hemen Araban. Entzuten dut gauza asko ilunak direla, baina Araban ere bada argia, argi itzen duten gauzak badira. Ez da esperantza galdu behar. Beraz, berbada lehen pundu nagusi bezala, hori da behaba, hori denentzat evidentea da, baina nire ustez ala ere importantea da horretaraztea nekazaritzaren lekua edo nekazaritzaren papela zer den. Elemento nagusia da eta askotan ahantzia dugu. Da lehenik elikadura hornitzea biztaler. Eta gaur egun elikadura pentsatzen da hor dela, erortzen dela numetik, zerutik, gure supermerkatuak beti beteak dira, milaka produkto diferente bat dira, eta beti nahikoa. Eta beraz hori hola da, baina hori heldu da aktibitate batetik, eta aktibitate hori da nekazaritza. Nekazaritzaren helburua da lehenik elikadura hornitzea, lehenik kantitate mailan, jendeak ase behar du, eta ez dugu antzi behar gaur egun gure planeta hontan kasi miliar bat pertsona dagola ez ongi elikatua, gozea dagona, eta beraz bere helburu, oinarrizko helburu hori ez du oraindik betetzen. Baina bere helburua ez da bakarrik kantitateak edo masa egitea, da ere kalitatea, ona izatea, anitza, eta nutrizioa ekarriko duena, gorputzaren zat, haskurri izanen dena. Beraz, funtzio hori guziak behar ditu bete elikadurak, eta ikusiko dugu, nekazaritzak ez duela beti betetzen hori, eta batez ere nekazaritza ereduaren arabera helburu horiek beteak direla edo ez. Zenta munduan zehar, Euskal Herrian bai, Araban ere, iparaldean ere, baina mundu osoan, bada alako konfrontazio bat bezala bi nekazal ereduren artean. Batek besteari lekua hartu nahi du. Eta konfrontazio hori hor da, azkarra, eta hortan behar dugu sartu, eta hortan behar dugu lan egin. Bat da nekazaritza industriala, hori guziek ikusten dute, leku guzietan. Hori da nekazaritza bat, abstrakzio osoa egiten duena bere inguruko elementueri, naturatik aparte, klimatik aparte, nekazaritza industriala eta intentsiboa berdina da, fotokopiak dira munduko leku guzietan. Ez dira adaptatuak, ez dira lotuak lujari edo lujaldeari. Beraz, abstrakzioa egiten dute, elemento naturaleri buruz, inguru giroari buruz, elemento sozialer buruz, elemento kulturaler, bizi kulturaler buruz, bakarrik da nekazaritza mekaniko bat, kantitateeri buruz bihurtua dena, eta munduko merkatuek kudeatzen dutena. Eta beste nekazaritza da, biztan dena, deitzen duguna nekazaritza iraunkoja, deitzen dugu ere nekazaritza errikoia, eta hori da, hitzak berak erraiten duena, herriari, herrialdeari, lujaldeari, eta lujari lotua den nekazaritza. Nekazaritza lokala. Elikadura lokala, eskaintzeko nekazaritza lokala. Eta bere lana, bere ekoizpenak egiten ditu leku bakoitzean, munduko leku bakoitzean diren elementuetarik, baliabide naturaletarik abiatuz. Eta munduko lugalde guziak ez berdinak dira. Bakoitzak baditu bere mugak eta bakoitzak baditu bere aukerak. Bakoitzak badu bere klima, bakoitzak badu bere luja, bakoitzak badu bere historia, bakoitzak badu bere geografia. Bakoitzak baditu elemento naturalak nasaiki direnak
eta beste elemento batzuk mugatuak direnak. Eta nasaiki diren elemento horietarik, lurralde bakoitzean, hortarik behar da ekoiztu eta elikadura hornitu. Hala, labur bilduz, bi eskema horiek, eta bi realitate horiek. Eta gero, errandut, bien arteko konfrontazioa da, bien arteko sokatira, bakoitzak baditu bere indahak, bere aukerak, eta bere atraktibitatea mota. Eta nekazariak dira polo batean edo bestean, industriala edo iraunkorra, eta erranginezake gehienak, nekazarien gehiengoa, dagoela bi polo horien artean. Eta nekazaritza industrialak indarra egiten du tiratzeko nekazaria eta nekazaritza bere poloari buruz, eta guk nekazaritza iraunkorra nahi dugunok, behar dugu egin lan ere tiratzeko, atraktibitatea egiteko nekazaritza iraunkorrari buruz. Orduan, iparaldeko esperientzia aipatuko dut, pixka bat. Esperientzia erten dut eta ez eredua. Ez gira eredu bat. Eta ez da ikusi behar ere iparaldea alako mundu idiliko bat bezala, nun problema guztiak konpondu ditugun eta aterabide guztiak asmatu ditugun. Ez. Guk dugu gure realitate bat, gure historia bat, eta han ere sokatira bat bada bi nekazaritza horien artean. Egia da, gaur egun, erten aldugu, iparaldeko nekazaritzaren gehiengo bat, dagola nolabait definitzen alduguna nekazaritza iraunkorraren bide hortan. Nekazaritza iraunkorraren isurgune hortan da gehiengoa, baina bestea ere hor da. Guk ere baditugu indar politikoak. Europako kuadro berdinean gira. Agroindustria presente dugu, bankoak presente ditugu. Eta bakoitza beren agroindustria, bere teknologia berriek ilan, eta bere indarrek ilan, eta bere lobiekin presente da. Eta hor gira gu ere sokatira horren erdi-erdian, momentuan mantentzen dugu errandutan bezala gehiengo bat izatea nekazaritza iraunkorraren hildo hortan, baina badakigu, pentsatzen badugu ere oraindik orokorki bide honean garela, gazteak instalatzen ditugula, eta nolabait konparatuz beste lurralde batzueri, behar bada pentsatzen aldugu, partida irabazia dugula edo irabazten ari garela. Eta nik uste dut ez dela inoiz irabazia. Eta guk indarra momentu batez lasatzen baldin badugu, bestek tiratzen dute. Beti soka tiranda, nekazaritza industrialaren soka beti tiranda. Beraz, ez da inoiz irabazia, baina erranen dut sarri berriz, baina orai sarri erranen dut gero, erranen dut bukatzean berriz, ez da, numeit pentsatzen balin bada ere galdua dela, ez da inoiz galdua. Eta batzuek pentsatzen badute araban galdua da, eta nekazaritza industrialak etxipena ezartzen duta, ez da galdua. Ez da inoiz galdua, nun ez dugun pentsatzen galdua dugula gure buruan. Gure burutan pentsatzen badugu galdua dugula, bai galdua da partida. Eta pentsatzen balin badugu ez dela galdua eta badirela aukerak, badira aukerak. Orduan, iparaldeko historioa labur-labur, eginez, eta berriz erraiten dut, esperientzia bat da, eta guk badakigu ez dela fotokopia bat egiten al iparaldetik Arabat edo Bizkaira edo Gipuzkoarat, ez, badakigu hori. Baina baldin badira gauza batzu gure esperientziatik, adibide batzu, zerbait, aprobetxatzeko, zerbait tiratzeko eta hemen aplikatzeko edo hemengo moduan ezartzeko, hobe, guk ez dugu gauza bat baizik eskatzen, kopiatuak izatea. Kopiatu, baina ez fotokopiatu. Kopiatuak izatea, gure gauzetarik ideiak hartzea eta aplikatzeko beste modu bateat hemen. Horren, gure historioa hasi zen duela 100 urte. Ez dut 100 urteren historioa eginen urtez urte, baina nekazaritza berriaren, nunbait deitzen dugun nekazaritza iraunko horren abiapuntua izan zen, duela 100 urte, izan zen debate
sakon batean, oso importanta, eta oso konfliktuala ere. Konfrontazio bat izan zen, mena konfrontazioa bizia da. Indar ezberdinak, ikuspegi ezberdinak badira, eta hor behar da debatia egin. Iparraldeko ekoizpen nagusia da ardiesnia. Mendiko baserri gehienetan, ez denetan, baina gehienetan ardiesnia egiten da. Eta iparraldean oraindik zona guziak hartuz ere, erdiak baino gehiago baserriak bizi dira ardiesnetik. Eta dola 40 urte izan zen debate importante bat, oso importantea, gure ardiesnearekin zer egin behar dugu. Eta batzuek, eta batez ere hor agertzen ziren industria batzuek, eta departamentuko laborantza ganbara ofizialak, esaten zuten, behar dugu egin kantitatea, modelo klasikoa. Behar dugu kantitatea egin, behar dugu merkatuetara joan, behar dugu lehiakor izan. Lehiakor izan behar dugu, gu baino emankorragoak direnekin. Beti konparatzen zuten gure lurraldea, gehiago kantitate egiten zuten lurraldearekin. Eta beraz hori opzio bat zen. Eta beste opzioa zen guk eta gure lagunek defenditu dutena eta azkenean irabazi dutena zen, guk iparraldean baserri txikiak ditugu, txikiak beti kalifikatibo hori erlatiboa da, baina Frantziare estatuari konparatuz aize-tipiago, erdia, edo gutiago, orai ere, orduan ere. Baserri txikiak, mendiguneak, eta gure baliabide naturalak dira belardiak. Eremuaren, eunaren dako larrogei belardiak dira. Ordean, esaten genuen, pasatzen aldugu bizi guzia negarez. Eganez, gu desfavorizatuak gira, mendia dugu, aldapa dugu, urrun gira, txikiak gira, belardia dugu, zerealik ez dugu egiten al, hartorik ez dugu egiten al, eta pasatzen da bizia negarez. Eta ez da jauze eraikitzen. Eta pentsatu genuen, gure muga horiek, edo behar bada pundu kalifikatzen litezken pundu negatibo horiek, izaten alzirela gure aukerak. Eta izan behar zutela gure aukerak. Eta guk behar balima dugu nekazaritzan eta ganaderitzan eta ardiesne sektorean bide bat egin, izanen da dugun elementuekin. Ez pentsatuz ez dugun elementuri, dugun elementuekin. Eta ditugun elementua dira mendia, belardiak, eta hortarik egin behar dugu. Baditugu lekuko arrazak, baditugu etxaldeak, gure lurralde osoa okupatzen dugu. Mendiko gune txikinak denak okupatzen ditugu. Egiten dugu gure ganaderitzarekin, gure nekazaritza motarekin, egiten dugu, ekoizten dugu, ere paisaia. Paisaiak balore handia duen paisaia. Hortarik behar dugu egin. Eta autua izan zen, azkenean, irabazi zen norabidea, eta norabide hori finkatu zen kalitatea, egin behar dugu kalitatea, eta kantitatea hein batetaik harat, ez printzipioz beti, hein batetaik harat, elgar banatzen dira, ez dira logika berean, egin behar dugu kalitatea, egin behar dugu balio gehigarria, balio gehigarria egin behar dugu. Guk gure erronka dugu, eginen dugun litro esne bakoitzean, margen albezain margen ona egitea. Beraz, gastuak mugatzea, kapitala mugatzea, lana ordaindua izan dadin. Eta lekuko arrazak, baginituen lekuko arrazak, eiek ilan egitea. Egia da gure lekuko arrazak, beste lekuetako arrazeri konparatuz, kantitate gutiago, emaiten dutela, emankorra, ez dira hanbeste emankorrak kantitate aldetik. Baina gure artiak adaptatzen dira mendian, kapaz dira joiteko mendirat, borturat, adaptatzen dira, justikoak dira. Eta guk mendia dugu, beraz horiek ilan behar dugu lana egin. Eta beraz, auto hori egin zen. Eta hor sortu zen sormarka bat, oso irati izena duen sormarka, eta emeki lantu dena sormarka hori, araudiak finkatu dira, baldintzak ezagri dira, muga batzu ezagri dira ere, eta batzuek pentsatuko, eta pentsatzen dute muga horiek direla oztopoak,
Eta sor marka defenditzen dutenak, denominazionea defenditzen dutenak, erraiten dute, eta arrazoi dute, ez, muga horiek, behar bada gakotzen artean oztopo horiek, dira aukerak. Eta guk, gure produktuarek ilan, ekoizteko baldintzak lotuz eta egiten dugun produktu horrek ilan, gai gira munduaren aurrean agertzeko. Eta munduaren aurrean lehenik jendartearen aurrean, konsumitzaileen aurrean, eta eganez, ala, guk zer egiten dugun, eta ala nola egiten dugun. Eta konfiantza lotzea. Hori izan zen, abia puntua eman zuena, gero izan diren beste iniziatiba guzieri. Eta gero izan dira asko iniziatiba. Gauza bat behar bada erran behar dut, esplikazio bat emaiten aldu behar bada, ez dakit, baina guk iparaldean orai arte, duela 3 urte arte, ez genuen kuadro instituzionalik. Ez ginen existitzen ofizialki. Eta nahi bagenuen zerbait egin, edo zerbait nahi baginduen gure lurraldearen zat, gure esku zen. Ez genuen aukerarik instituzio bati eskatzeko, hau egizue edo hori egizue, edo egiten genuen, edo etzen gertatzen. Eta beraz, hor, etzen auturik, zerbait egitekotan guk behar ginduen egin. Gure dinamikak eta gure aliantzeak nekazaria eta nekazari ez direnek ilan. Eta beraz, sortu da sormarka, hortarik gero aniz gauza sortu dira, logika berean, lehen gauza sortu dena da, ez da kooperatiba, baina lura erosteko tresna bat sortu dugu, kolektiboki erosteko tresna bat. Bazen baserri bat, salge izena, jabeak saltzen zuen, eta nekazariak erabiltzen zuen, ez zuen berea. Jabeak saldu zuen baserria, eta nekazariak ez zuen ahalik dirurik erosteko. Eta beraz, baserria erosi zen zatika, akzioak, akziodunak izan ziren, nekazariak edo nekazaria ez zirenak. Eta kanpainak izan dira, esplikatzeko zenbat importanta zen baserri bat ez desagertzeat ustea. Eta hor sortu zen talde kolektibo bat, lura izeneko talde kolektibo bat, lehen baserria erosi zen hola, 1000 zati egin genituen, eta bakoitzak 2, 3 edo 5 erosten zituen. Geroztik, bide segitu du, egitura hori, bide segitu du, eta gaur egun gutxi gora bera, 25, 27 baserri ditu kudeatzen, kolektiboki erosiak eta gestio kolektibon direnak. Gero sortu ziren beste elkarte batzu, etxe ekoizpen egileak, zuzenki saltzen zuten nekazariena, eta hor ere, baziren gauzak defenditzeko, etxe ekoizpena egiten delaik, orai aldatut da, indar joko bat izan baita, baina hasieran etxe ekoizpenak egiten zutenek, administrazioak eskatzen zituen norma batzu, baldintza batzu, agroindustriari inposatzen zituen berdinak. Eta beraz, etxe ekoizpen egilek behar zuten beren burua defenditu, egiteko ez, guk egiten duguna ez da industria, guk egiten duguna da, familiala, behar ditugu errespetatu kalitatea eta osasuna eta hori guziak, baina ez inposa industriari inposatzen diren gauzak, ez gira kategoria berean lanean ari. Beraz, hor gauza batzu irabazi ziren, eta gero, bazen beste gauza bat, da etxe ekoizpenak badu irudi bat, jenden imaginarioan irudi bat badu, eta pentsatzen da etxe ekoizpena dela definizioz kalitatezko ekoizpena. Eta jada pentsatu zen orduan hasieratik etxe ekoizpena izaten altzela ere industriala eta intentsiboa. Eta ez zela aski etxe ekoizpena izatea automatikoki ona transparentea eta konfiantzazkoa izaiteko kontsumidorarekin. Eta beraz finkatu ziren araudi batzu, ekoizteko araudiak baserriaren handitasunari mugak ezagiz, eta hola, abereko purua mugatuz, da hola. Baldintzak sortu ziren, pixka bat, sormarka batean bezala, ekoizteko baldintzek baitute egiten kalitatea. Gero sortu zen LB sindikata. LB sindikata, Konfederazion Peisan Estatu mailan jontatu zena, eta internazional mailan biak kanpezinari, Konfederazion Peisanen bidez lotua dena,
eta LB sindikata iparraldeko nekazarien defenditzeko. Bazen sindikat estatal ofizial bat, hartaik atera ginen eta sindikat bat egin. Zenta pentsatzen baita, eta pentsatzen dugu beti, baina pentsatzen genuen, guk nahi dugun nekazaritza hori gauzatzeko, behar dira terreno bat beno gehiagotan behar da lan egin, behar da terreno politikoan lan egin, eta sindikat baten lana lehenik hori da, terreno politikoan lan egitea, nekazal politika beste bat eskatzea, defenditzea laboraria, eta hori. Beraz, terreno politikoan. Eta bada ere garapenaren terrenoa, gauzak egin, gauzak kreazioa egin, tresna berriak egin. Etxeko izpen elkartea zen tresna bat, garapenen. Eta lana egin daola, eta iparaldeak administratibo etzen existitzen, baina bere nekazaritzak, bere tresnak sortzen zituen, eta bere identitatea egiten zuen, eta momento batez, erabaki genuen, behar genuela maila bat egiago, eta sortu ginen eskoleriko laborantza gambara. Orduan, Frantziar estatuan, Espainiar estatuan usteut ez dela, eta hasteko hemen Euskal Herriko provintzietan ez dut uste baden, laborantza gambara. Laborantza gambara da instituzio bat, erakunde publiko bat, beraz kuadro politiko importantea duena, eta bere helburua du nekazaritzako garapena laguntzea, lantzea. Eta beraz, laborantza gambara batek behar du definitu ze laborantza mota, ze laborantza eredu nahi duen. Eta guk, Euskal Herriko laborantza gambara bat eskatzen hasi ginen, pentsatuz erakunde publiko bat zela, eta existitzen etzen iparalde hori pixka bat gorputza maiten hasteko manera bat zela, eta ere tresna bat zela laborantza iraunkorra bultzatzeko. Gure lana hori sortu genuen duela 15 urte. Horai kumplitu dugu 15. urte muga. Gira egitura bat 20 langileki lan. 15 urtez egin dugu bide. Eta laborantza iraunkorrari buruz lan egiten dugu 4 esparrutan, 4 terrenotan. Bat terreno politikoa, kuadro politikoa, hor dira adibidez gazten instalatzea, ez hori bigarrena da, hor dira adibidez PAK, Europako politika horren deklinezonak, hori gauzatzea, PAK horren bigarren zutabea, lurraldeari lotu den zutabe horren negoziazioetan parte hartzen dugu, eta hala, bon, kuadro politikoa. Bigarrena da, transmisioa eta instalazioa. Iraunkortasunaren gakoa, baita, belaunaldi, gai den iraunkortasuna. Iraunkortasuna demorarekin gauzatzen da ere. Beraz, transmisio eta instalazioa izan dira, dira gure lantzail, bigarren lantzail nagusia. Transmisioa eta instalazioa gauza komplexua da. Behar da beti lantu, beti baloratu nekazaritzaren ideia positibo bat. Nekazaritza ofizio edera da, helburu edera da, laneko baldintzak kudeatzen baldin badira, atraktiboa izaiten alda. Bizidunentzat biziarekin lan egiten du. Abereak, landariak, lura. Lan komplexua da, baina lan interesanta da. Eta behar da baloratu. Eta behar da baloratu baserri batean nekazari bat jubilatzen denean, eta ez baldin badu segidarik, bere gazteetan, behar da lantu, idea, nola, baserri horrek familia bat biziarazi du, orai arte, eta behar du historiak segitu. Eta ongi liteke, eta hori oso zaila da ere, baina ongi liteke gazterik ez duen baserri bat, ezartzea, parez pare, baserrik ez duen gazte batekin. Baditugu, eta pentsatzen dut hemen ere, gazte batzu, ez direnak nekazal seme edo alabak, eta nahi dutenak instalatu eta lurra bilatzen dutenak. Eta beraz, bi publiko horiek behar dugu saiatu elgarren parean ezartzen. Gaur egun, guk, laborantza gambaran instalatzen ditugun gazten eren bat, nekazaritza
kanpo etortzen dira, kanpotik, hiritik edo berdin Euskal Herritik kanpo ere. Senditzen baitute hor bat dela interesanta den nekazaritza bat. Horrek hori ere lan handia da, zenta badira alde juridikoak, alde teknikoak, behar da proiektua egin, hala. Baina hori transmisioa. Gero beste lan sail nagusia da balio gehigarria, balio añadido deizontan hori. Erran nahi dut, ekoizten dugun kilo bakoitzak behar du albezin bat margen nekazariari utzi. Beraz, behar da kapitala mugatu, ingresoak mugatu, ura mugatu, energia mugatu. Gelditzen den hori, izan dadin, albezain handia nekazariaren zat. Baina ere, behar dugu nekazal produktuari, materia primera hori, ekoizten den hori, eman balioa. Eta hor laguntzen dugu ere, desmartxa kolektiboak, talde kolektibo txipiak, batzutan izaten dira kooperatiba forman, edo beste batzutan beste forma juridiko batzu, baina 15 edo 20 nekazarien artean desmartxa batzu egitea. Herriko haragia garatzea, herriko ogia garatzea, herriko olioa garatzea, lekuko proteinak ekoiztea, eta hola. Beraz, bat dugu gaur egun dotzenat 15 bat desmartxa kolektibo, laguntzen ditugunak, denak lekuko lujaldea, lujari eta lekuko agazeri, lekuko barietateri adaptatua direnak. Eta azken saila da lujaldeari lotua diren gaiak, pentsatuz nekazaritza ez dela bakarrik nekazarien afera, eta nekazaritza dela orokortasun baten barnen, eta orokortasun hori ura, mendia, espazioa, paisaia, hori ez da bakarrik nekazariena. Hor dira jendarteko partaide guziak. Eta beraz, hor lan egitea, mendia nola laborariaren edo arzainaren lantresna izan, eta nola denen ondarea izan. Nola kohabitazioa egin. Ura, nola egin laborariaren edo nekazariaren elemento bat izan dadin, tresna bat izan dadin, eta denentzat ondare izan dadin, eta kalitatea izan dadin. Hala, beraz, lujaren kudeaketa, oso importanta da, lujaren kudeaketa, luja kudeatzen dutenek, hiriek, elkargoek, administrazioek, pentsatzen dute, zenbat lur behar da etxe bizitzako, zenbat lur behar da bideendako, zenbat lur behar da lantegiendako, zenbat lur behar da artesanoendako, komerzioendako. Eta ez dute pentsatzen, edo ez zuten pentsatzen, orai aldatzen ari da. Zenbat lur behar da nekazarientzat. Nekazarientzat zen beti gelditzen zen lurra. Gelditzen dena nekazariek. Eta hor, hierarkia behar da aldatu. Lurra da erroak, lurra da elikadura, lurra da ekoizteko ondarea. Eta beraz hori lehentasunean ezar. Eta maitu hori guzitaz. Beraz nekazaritza industrialak sektoriala da, mekanikoa da, pobrea da, kantitatetan mugatzen da, punto. Beste elementu guztiak ez ditu ezagutzen, ez ditu hartu, ez ditu integratu. Eta beraz ez da gai erronka nagusi horieri erantzuna ekartzeko. Baldin bada laborantza bat, gai dena laborantza iraunkoja da. Hori da konbikzio bat, hori da errealitate bat, eta hortan behar dugu lan egin. Eta bukatuko dut, azken hiz bat eganez, Arabako herrialdeari ere, ez naiz hariko nekazaritza hau da, hau izan behar da, ala erronkak, ala zer egiten dugun iparaldean. Baina nahi dut egan bukatzeko, Arabak ere bere etorkizun osoa daukala nekazaritzarekin. Eta nekazaritza iraunkorrak behar duela, eta baduela, eta behar duela lekoa izan, Arabako nekazaritza. Askotan entzuten dut, eta kasik duela minuto batzu sarritzan ere, erranda ez dakitzen bat esplotazio desagertu diren, eta badira pundu ilunak. Ezarete bakarrak, beste aniz lekutan hola da. Baina, atzo etorri gira unarat, ikusi ditugu gauza batzu, Araban ibili gira, pixkat erri txiki batzuetan, eta ikusi ditugu esperientziak. Eta ikusi ditugu gauza interesantak. Eta ikusi ditugu gazteak nekazaritzari lotzeko gogoarekin. Ikusi ditugu baserri batzu ekoizteko sistema eredu batzu garatzen zutenak ekologikoan edo
berdin ez ekologiko, baina iraunkortasun bide hortan zirenak, direnak. Ikusi ditugu talde kolektibo batzu egiteko produkto batzu salmenta zuzenean saltzeko kolektiboki. Ikusi ditugu nekazarien denda batzu, ikusi ditugu gauzak. Beraz, lehenik behar da pentsatu, Araban eta Arabako aktorek, nekazariek, baina ez bakarrik nekazariek bakarrik ez dugu partida irabaziko. Jendartea ez balin bada lotzen gai horiek. Beraz, elkarrik ilan, behar dugu pentsatu, hemen Araban ere badirela aukerak, badirela realitateak. Behar da konsiente izan, ez dugu guti balin bada, ez da guti delakoan pentsatu behar ez dela deuse. Badira gauzak. Eta behar dira kontutan hartu, behar dira estimatu, behar dira baloratu, eta hortari behar da egin komunikazioa. Hortari behar da, horiek dira olio tanta batzu bezala, olio tanta hori behar dira zabaldu. Eta behar dira baliatu eta baloratu. Hori lehenik. Gero, ez dut eranen hemen Araban behar dela 20 urte iraungo duen bide bat. Ez. Historia akzeleratzen alda eta gaur diren erronkek, aipatzen nintuena klima, energia eta hori guziak, akzeleratzen dute historia. Eta beraz, hemen ere gauzak egiten aldira. Nik pentsatzen dut, Araban badirela aukera anitz, Araban bada lurra, eta ez da guti. Bizkaian edo Gipuzkoan ez da holako lurra. Bada lurra. Bada espazioa, badira eremuak, badira lur onak, emankorrak. Hortarik zerbait egiten alda. Hori ez daukanak behar du asmatu beste zerbait, hori daukanak behar du hortarik egin. Eta hasieran erraiten nuena nekazaritza iraunkorra da lekuko baliabideak baliatzea, hemen baldin badira baliabideak da lurra. Lur hortarik zer egiten da. Ekoizten dugu merkatu internazional anonimo batzueri buruz, ala pentsatzen dugu hemengo lurrak, behar duela lehenik izan helburu lekuko, Euskal Herriko, hegoaldeko, biztalen elikatzeko. Eta hemengo lurra izaten alda, eta izan behar du, Euskal Herriaren elikadura buru jabetzaren tresna nagusi bat. Hemen ekoizten aldira zerealak, benen ekoizten aldira ere proteinak, jendek jateko, ekoizten aldira leguminosak, ekoizten aldira denak. Berretala, animalia, denak ekoizten aldira. Arabako lurra izaiten alda gako bat, Euskal Herriaren elikadura buru jabetzaren dako. Horrek suposatzen du autopolitiko bat egitea, hemen ekoiztuko dena, emeki, transizioarekin. Nik badakit ez dela botoi bat zapatzea aski eta magikoki aldatuko dira. Ez, transizioak behar dira. Transizioa egiteko behar dira erabaki politikoak. Behar dira diru publikoa ezagri behar da ez dagona mantentzeko, baina dagona aldatzeko. Emeki aldaketak egin ditezen eta aldaketa horietan nekazariari ekartzeko seguritate bat. Mozkin aldetik, laguntza teknikoa, laguntza ekonomikoa, logistika berria. Lekuko elikaduraren dako ekoizten delaik, logistika guzia behar da berria. Dena, esportazioetako egiten diren ekoizpenek badute beren logistika. Logistika hori ez da adaptatua lekuko elikaduraren zat. Behar da, beraz, lagundu, erabaki politikoa, kuadro politikoa, diru publikoa, eta autuak egin. Eta gero, horrek ilan batean, ez dute jaiten askita politikoek askitute aldatzea eta dena konpondo da, ez politikoek behar dute beren papela egin, eta nekazariek behar dute antolatu, beren taldeekin, sindikato, garapen tresnekin, berdin tresna ekonomikoekin, ados direnak kooperatifa eta guziak, denen artean, emeki, hemen ekoizten duguna, hemen ekoizten dakiguna, eta ekoizten ez duguna, baina hemengo biztalentzat behar dena ikasi ekoizten, esperientziak egin, hori da dinamika, berrikuntza, innovazioa ipatzen da asko. Innovazioa ez da robotizazioa. Innovazioa da
nekazaritza adaptatzea behar berrieri buruz, kontutan hartuz erronkak. Eta hor, nire ustez, badira aukerak. Eta ordu Arabako nekazaritzak etorkizuna. Edo, bestenez, segituko du bidea, 10 urtetarik bere nekazarien laurdena galduz, ez da iraunkorra. Ene ustez, hor da etorkizuna, badira aukerak, badira perspektibak, eta hortan sinesten dutenek, laborariek, baina ere kontsumitzailek behar dute egan hori nahi dugu. Ez dute behar bilatu supermerkatuan produkto anonimoa numeitik etortzen dena, eta merkeena, eta gusturik ez daukana, eta ez dakit nola egina. Biztale bakotxak, kontsumitzaile bakotxak, behar du kontzientzia hartu, elikatzen bere elikagaia, jaten duenak, badura dimentsio politiko bat, dimentsio lujari lotutako dimentsio bat, dimentsio sozial bat. Eta hor dira, kontsumitzailea jendartearen interesak, nekazaritzaren interesak eta herriaren interesa juntatzen al. Eta nik uste dut hor badela oso abentura eder baten posibilitatea, bena behar da hortan txinetxi, behar da autua egin, auto kolektiboa, eta dena posible da.